zapore bera dute. Ke mierda. Otak txikile leit, eta ez dago denbora janari egiteko. Txikle guztiak zapore bera dute? Ez daukazu denbora janaririk egiteko? Etorri dazta txiklaren bila. Dazta txikleak 3 plater ditu. Pasta, txuleta eta gazta tarta. Hartu txikle borobila. Dazta txiklerik nahi? Bale. Bai. Haririk bai zuk ez badezu, etorri txiklearen bila. Beti berdina jaten badezu, hartu txikle biribila. Txiklea erosten duenak bai, zaten duke marabila. Pasta txuleta, postrea tarta, jango duzu pila.